Ibarran, astelehenean aldatuko dute hondakinen bilketa sistema. Orain arte, atezateko sistema bidez jasotzen ziren hondakinak Ibarran. Hemendik aurrera, edukiontziak erabili beharko dira. Ontzi harina batetik eta paper eta kartoia bestetik, irekita egongo diren edukiontzietan bilduko dira. Organikoaren edukiontzia txartelarekin ireki beharko da. Egunero irekitzeko aukera izango da. Errefuxiaren kasuan, hau ere txartel bidez irekiko den edukiontzietara bota beharko da. Edukiontzi hau astean behin irekitzeko aukera izango da. Pixoialekin sortu daitezken arazoen aurrean, errefuxiaren edukiontzia gehiagotan irekitzeko aukera behar duenak udaletxeko ingurumen bulegora joan da eskatu beharko du. Hondakin organikoa botatzeko behar diren poltsak, egunotan banatzen ari diren txartelak erabiliz hartu beharko dira. Horretarako makina Euskal Herria kaleko 18ean jarriko dute. 2 hilabetez behin egongo da poltsak hartzeko aukera. Herritarrek larunbatera arteko epea dute bilketa sistema berria erabiltzeko beharrezkoa den txartela hartzeko. Bekobideko udal lokal hontan egongo aukera, gaur goizeko 10:00 ordu batea goizez, atxaldeko 6:00 9:00, ostiralen ordutegi berdinakin goiz eta atxalde, eta larunbat goizen 10:00 ordu batea egongo aukera txartela jasotzeko. Azkenen, udal gobernutiken gu beti egongo irikita sistema derrigorrezkoa eta obligatorioa izan daiteke neozin sistema eta bueno, EAJakin adostu genuen nolabait atezatekoa etzan sistema bat, baina derrigortasun bat izango zuna eta ja puntu komun batzuk genitun atezateko azkenen kunplitze zituen puntu horiekin lortu beste sistema bat adostea eta bai iritsi da eguna. Ikustea etxetan hola antolatu zula bere garaien kubo hauen bidezko sailkapena egitea, eta bueno, batzuk esan dugu aukera emateko kuboiek etxeen bertan eukitzeko, eta datorren asten, astearten ez ditunak behar, aukera eukiko ateatzeko lehen zintzilikario eta ateratzezun gune horietan bakoitzak ateratzeko aukera eukiko, eta asteazkenen bilduko iteu kuboak. Ibarrako udalak deialdi egiten ez, herritarrei hondakina berrozala sailkatzeko, eta hala beharrezkero isunen aukera ere hor dauka. Bai, oso garbi gehatuana da, bai, gu EH Bildu aldetiken eta EAJ bere aldetiken, ja, kontzientziazio fasea atezatekokin nolabait amaitu gala, eta horri datuke bai horri ikusteia, jende gehiena birtziklatzeula eta ondo birtziklatzeula, eta gero hor, gizarte guztietan badago eguneko bat, ez du nahiten eta gauza guztiekin jarrera antzekoa daukana, eta adostuta dago, isuna jartzen hasiko gala, ze kutsatzea badula bere prezio bat, ez? Eta, herritarra behaieke bai, eskaera hoi indigu atezatek garaien bai, izu, gu denak txuku nahi geha birtziklatzen, eta hemen jendea, hoi moztu beharra dago, eta, nik uste akordio honekin eta sistema aldaketa honekin, hoi zala helburua, ez? Azkenen, inauden ja 2 urteko fase bat ezin pasatuz, eta honekin beste pauso bat emate dula, ez?